Kaixo, bideotutorial honetan prestatu behar duzuen dokumentua nola egin azaltzen saiatuko naiz. Lehenik eta behin, ikastolako postan sartu eta justu logoaren gainean dauden esteka horietan docs edo dokumentos bilatu beharko duzue. Klikatu hor eta daukezuen dokumentuen zerrenda agertuko zaizue. Eta logoaren azpian create new edo crear nuevo agertuko zaizue, eta hor klik eginez, ikusiko duzue aukera ezberdina daudela. Guk dokumentua sortu nahi baldean badegu, lehenengoari klikatuko diogu. Eta dagoeneko hementxe daukegu gure dokumentua. Pausoz saiatuko naiz azaltzen, behin hemen zaudetela, zer dan egin behar dezuena. Prest dauket dokumentua. Lehenik eta behin izenburua jarriko diogu. Norberak bere izena jarriko du hemen, eta nik nerea jarriko dut. Mikel Etxarriren dokumentua. Zuek zuena jarri beharko zuen. Ok, eta dagoeneko gure dokumentuaren izena aldatu dugu. Egin beharko dezuen bigarren gauza izango da nerekin partekatu. Orduan, hemen eskuinaldean agertzen den share edo compartir edo ez dakit nola agertuko da erderaz, sharing settings edo configuración para compartir edo antzeko zerbait jarriko du. Lehenengoa da. Hor klikatuz, zuen izena agertuko da, zuen dokumentua dalako. Kasu honetan nere agertzen da, eta nerekin konpartitu behar dezuenez, hemen añadir gente edo add people hortan, klikatu eta metxarri jakintza.net jarri beharko dezue. Hemen agertzen da, metxarri jakintza.net korreoa. Hemen bi aukera daude, can edit, esan edo, editatzeko baimena izango duala, edo can view, bakarrik ikusteko baimena. Utzi da hauen bezalak, editatzeko aukera eman behar diazue. Hemen zerbait esan nahi baldin badiazue, adibidez, Kaixo Mikel, hortxe doakizu nire lana. Eta, sare botoia klikatuz, horrela nila jasoko dut zuen lana eta ikusteko aukera eta ekarpenak egite aukera izango dut. Behin hori egin eta gero, ja prest zaudete lanean hasteko. Ikusten duzuen bezala, hemengo botoiak ohiko testu editore guztietan, OpenOffice edo Word edo horietan agertzen diren oso antzekoa dira, beraz, ez dut uste inongo arazorik izango dezuenik testua hemen txertatzeko. Dagoeneko lan batzuk egin dituzue Google Docsen, eta nik uste dut nahiko ohituta egongo zatela. Nola egin? Adibidez, izenburua jarriko diogu, munduko gertakari prest daukegunen, izenburuari beste formato bat emango diogu, letra ondixeagoa adibidez, jarriko diot tamaina hontakoa, letra lodie, eta kolore ere aldatuko diot, adibidez laranja. Ederki, ja prestatuta daukeu mundu mailako gertakariak hor txertatzen juteko. Hau hautatu, eta Ctrl-C teklak sakatuta kopiatu egiten da. Jetxiko gea pixka beraxego, eta Ctrl-V teklak sakatuta itxatxi. Ja, prestatuta daukeu. Baina, bi aldiz mundukoa ez dugu jarriko. Hemen jarriko dugu, aldatuko dugu hori, eta Euskal Herriko. Beraz, dokumentua pres eukiko genuke, eta banan jungo ginateke osatzen. Beste gauza garrantzitsu bat ere ahaztu zait. Lanen aizatela hemen, Google Docsek gorde egiten dituzuen aldaketak.
nola nahi ere, beti bukatzen dezuenen, hemen agertzen da botoi hau, komeni da sakatzea. Gordetzeko save edo gorde agertuko zaizue hor, beraz, bazpadare horri eman. Segurazko ordurako gordete aukiko dituzuek egindako aldaketak, baina bazpadare komeni da. Ba, hauxe da guztia, ikuste duzuen bezala, Google Docsen idaztea ez da bat ere zaie. Beraz, animo eta ekin lanari. Mila esker.